Kaixo guztioi, hemen naukazue beste bideotutorial bat eskaini nahian. Oraingo honetan, erakutsiko dizuet zelan sartu Microsoft Learn web orrialdean zuen ibilbideak egin ahal izateko. Eta aprobetxatuko dut eta hasieran erakutsiko dizuet zelan sartu pribatuan. Horretarako hemen artxibos atalean ematen diogu nove ventana in private eta badaukagu pribatu moduan nabigatzeko aukera. Emango diogu Microsoft Learn, Microsoft Learn, eta agertu egiten zaizkigun aukeren artean, hemen daukagu formazion. Oso ondo, hemen orain bakarrik egin behar duguna da, hauze, zure saioa. Horretarako hemen sartu egin beharko duzu zure helbide elektronikoa, Microsoftekoa. Kasu honetan badako nirea sartuta, horrengoari eman, nik nire pasaitza sartuta dekot, beraz, sartu egiten duzu, eta ja zuzenean, Microsoft Learn ibilbideetan sartu egiten zara. Ikusten baduzue, hemen daukazue zuen profila, aldatu egin behar duzue, edo aldatu egin altuzue, nor zareten zure kredentzialak eta baita ere ikusiko dituzue zenbat insignia lortu egin dituzuen, kasu honetan nik ditudan insigniak eta trofioak, edo sariak, lorpenak agertuko zaizkizu, hemen puntuazio bat agertuko da, baita ere, jotzen baduzue ona, eta ikastaroetara jotzen baldin baduzue, behitxu hemen, nibela, gero eta ikastaro gehiago egin, lortu egin aldituzu, hainbat esperientzi mailak. Eta bakarrik da nabigatzea eta esploratzea. Zuk nahi dituzun ibilbideak, zeren inguruan, eta ibilbideak topatu egin aldituzue, irakasle moduan, edo hemen ipintzen baduzu eze motatako rola daukasun, irakaslea, ingenierea, edo ipintzen diozu zeri buruz nahi duzun egita ikastaroa, eta baita ere hemen zeozer egin baduzu ez agertzeko ibilbidean, adibidez, nik ematen badioz ikasi nahi dudala Office 365 ibilbidean, hemen agertu egingo zaizkigu ibilbide guztiak. Fijatzen bazarete, hainbat agertu egiten dira, nik ja egin ditudalako, egiten baduzue ona, bakarrik agertuko zaizkizu egin gabe dituzunak. Hoize da guztia, nik espero dut, ibilbide hauek baliogarriak izatea zuontzako, eta hemen dauzkazua baliabide pilo bat, Microsoft 365 horretan ikasteko. Gero arte!